Andredona Maria, andere ona den lekura aixa izak begiak, mundu oro, ez dakidik ura bezain balia, inkoaren urranena ura diagok glorian. Graziak oro bere eskuian nahi duen orduian. O andere gloriosa, eta ama eztia, zutan dago bekatoren esperantza guzia. Nizugana niatorkezu bekatore handia, arimaren zaluatzera zuzakiztan baila, balia. Zainduier ere egin ezak eure ezaguzia. Singularki nortan baituk eure debozioina. Zein zainduren besta daten horit egun berian, eta noren izenetan fundatu den eliza. Horituki otoi egin dakizkian balia.